txapela jokoan izateko. Lehenbizi, eta hau ez da lan puntuagarria, bersolarien agurra, Aitor Mendiluze, lehen da bizikoa, entzun dezagun, Ando Aindarra ze gorputzalditan datorren. Gaurko saioa doa globoen pareko, aseran zirudien etzela beteko, baina eguerdirako puztu dugu lepo, ta orain da momentua egan egiteko. Aitor Mendiluzeren agurra, arrazoi orain da momentua. Final hau lehertzeko. Igor Elortza Aranoa. Igor Elortza, urrengoa. Arratsaldeko saioko agurra kantatzen. Hau txalo zaparra da, ezkerta eskuma, barreneraino heltzen da berotasuna. Egun hoietako bat da gaurko eguna, sekula maitzerik gura ez duzuna. Aprobetxa dezagun geratzen zaiguna. Aprobetxa dezagun geratzen zaiguna. Igor Elortza, bere agurra aldamenean, beste Durangarra, Unai Iturriaga. Unai Iturriaga, Zugaz Artaza. Zoria nahi izan du, gaur arratsaldean biak elkarren aldamenean. Egotea, entzun dezagun Unairen agurra. Argalak eta gizenak, datozenak, doazenak, naizta ez jakin izenak. Baita kantuan ari nintzela, komunean zeundetenak. Segi giroa hola berotzen, maite zaituzte gudenak. Maite zaituzte gudenak. Irribarrez Unai Iturriaga, keinu eginez entzuleari, eta giroa berotzen doa, pixkanaka. Seinale hona da hori. Sustrai Kolina, agurra kantatzen urrena, entzun dezagun urruñakoarena. Igandeetan zer egiten da, hau bezalako ordutan, begia jarri liteke futbol, zein pilota partidutan. Gehienek siesta egiten dute, suertedun batzuk larrutan. Baten bat mozkorri biliko da, Kuba libre bat eskutan. Baina guk segi dezagun gure, buruarekin burruka. Finalaren esanahia ze ondo azaldua Sustrai Kolina bere agurrean. Aitor Sarriegi iparre egiten zion aldamenetik pasatzerakoan. Aitor Sarriegi Galparzoro. Ea beha Seindarra ere, tenplean hasten zaigun arratsaldeko saio honetan. Entzun dezagun bere agurra. Hauxe da txapelketa, enbido hor dago, beti nahi hobetota, beti nahi gehiago. Bazkal ordua ez da, alperrik igaro, tripa berdin du eta kafeari trago, oraindik politena iristeko dago. Oraindik politena iristeko dago. Hala izan dedila, doktore,
Aitor Sarriegi. Ea, arratsaldean borobiltzen duen goizean egindako lana. Amets Arzaiuz Santia. Amets Arzaiuz! Jendearen babesik ez zaio falta. Ea, zer dion Hendaiarrak. Hasierako agurre. Bazkaritako plana zeinen ezberdina, batzuk jatetxeren bat batzuk katerina, gehienek ontzitxotan etxeko kozina, inorko tarteko bat amonak egina, zatoz berriz gugana berso zale fina, guk denentzat daukagu otordu berdina. Amets Arzaiuz, urrenkeraren arabera 6garrena. Entzun, urrengoari joko dioten txalozaparra da. Maialen Lujanbio Zugazti. Orko langostinoak, orko ontxo beltzak, orko bokadilloak tapabarrun pertzak, kanpoan eguzkitzu zeruan lauertzak, inork pasiora joan nahi ezpadu behintzat, berso ongeio ere badegu zuentzat. Maialen Lujanbio bere agurrean, eta lan puntuagarriari ekin aurretik entzun dezagun, gaztenaren eta debutariaren arratsaldeko saioko agurra. Beñat Gaztelumendi. Bazkari bana jaso ondoren, goizekoen ordainean, zentra gaitezen tabladukoan, ta zentratu orainean, patrikan daude berriz eskuak, ta polbora mingainean, sentitzen degu nola zaudeten, danok giro bikainean, nola ez gera iritsiko ba, olatu honen gainean. Beñat Gaztelumendiren agurrarekin orain bai.